Espainiako gobernuak asteazken honetan desklasifikatu ditu 1981ko otsailaren 23ko estatu kolpe saiakerarekin loturiko dokumentuak. Euskal alderdiek erabakia txalotu duten arren, ekintza zabaldadin eskatu dute eta sekretu ofizialen legea bertan bera utz dadila. Mertxe Aizpurua EH Bilduko Madrilgo Kongresuko bozeramaileak helarazi dio jada Pedro Sánchez Espainiako presidenteari kontrol saioan, dokumentuen desklasifikazioa martxoaren 3ko sarraskira, 1978ko San Fermietako gertakarietara, Zabaltzaren erailketara edota Batallón Basko Espainol eta Galen ekintzetara zabaltzeko beharra. Euskal gizarteak gertaturikoa jakiteko eskubidea duela aldarrikatu du Aizpuruak. Maribel Bakero EAJko bozeramaileak ere aitzakia gehiagorik ez dutela nahi plazaratu zuen atzo eta beste gertakari batzuk argitzea ere bideratu dadila. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteria legearen erreforma korrika eta presaka gauzatzea deitoratu dio EH Bilduk Jaurlaritzari asteazken honetan. EAEko gobernuak hainbat aldaketa dekretu bitartez egingo zituela jakinarazi zuen atzo, neurriak uda honetako haurren udalekuetarako prest egon daitezen besteak beste. Honen aurrean, Nerea Kortajarena koalizio subiranistako Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak gaia sentsiblea dela izanik, gauzak ondo, forman eta denboratan egitea defendatu du. Gai sensibleetaz ari gera. Haurrak tarteko diren gai hauetan, aritu beharko ginake Euskal Herria Bilduren iritziz, rigorearekin, segurtasunarekin, bermeekin eta seriotasunarekin. Euskara indarberritzeko prozesua abian jartzeko helburuarekin lurralde estrategia euskararentzat dokumentua aurkeztu du gaurkoan UEMA udalerri euskaldunen mankomunitateak Hernanin. EH Bildu eta EAJko udal ordezkariek plazaratu dute proposamena, hizkuntza politikak lurralde ikuspegitik eratzeko ideian oinarrituta. Egun, 120 udalerrik osatzen dute mankomunitatea, 350.000 biztanle ordezkatzen dituztelarik. Gabon guztioi eta ongi etorri otsailaren 25ko albistegira. Ustezko polizia indarkeria kasu berria azaleratu dute Sestaon. Kalez jantzitako ertzainen borra golpeek 51 urteko emakumea eta 22 urteko gizona zauritu dituzte. Azken honi, ebakuntza egin behar izan diote barrabil batean. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Pasaden igande goizaldean ertzaintzak 2 pertsona zauritu zituen hemen Sestaon, 22 urteko gizonezkoa eta 51 urteko emakumezkoa, biak ala biak ospitalera eraman behar izan zituzten eta 22 urteko gizonezkoari ebakuntza egin behar izan zioten barrabiletan, ertzaintzak egindako zaurien ondorioz. Ertzaintzaren indarkeriak beste 2 biktima utzi ditu kasu honetan Sestaon. Gertakariak pasaden igande goizaldean gertatu ziren, kalekoz jantzita zeuden 2 ertzainek 3 pertsonari aurre egin behar izan zioten eta borra luzagarriak erabili zituzten. Antza denez 3 lagun horiek bereizgarririk gabeko ibilgailua kolpatu zuten eta poliziek 2 lagun zauritu zituzten. 51 urteko emakumea bata, 22 urteko gizonezkoa bestea. Biak ala biak ospitaleratu zituzten eta gizonari barrabilean ebakuntza egin behar izan zioten. Emakumezkoak bere aldetik ertzaintzaren aurkako salaketa jarri du eta Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak barne ikerketa jarri du martxan. Segurtasun sailak berak emandako informazioen arabera, Sestaoko Jose Antonio Agirre eta Lekube hiribidean eman zen jazoera, zebrabidea zeharkatzerakoan ertzainek ibilgailua geldiarazi zutela dio Bingen Zupiria buruen saiak, hainbat pertsona zarataka hasi zitzaizkielako eta autoa kolpatu zutelako. Poliziaren bertsioaren arabera, eztabaidaren ostean agenteak autotik irten eta ustez polizia autoa kolpatu zutenekin jardun zuten borrokan. Era berean 3 pertsonak atxilo eraman zituzten, 19 eta 22 urteko gizonezko eta 51ko emakumezkoa agentei eraso egitea egotzita. Esan bezala gizonetako bat eta emakumea ospitalera eraman behar izan zituzten eta segurtasun sailak nabarmendu du ertzaintzako 2 agenteak mutualitatera joan zirela kolpeak senda ziezazkieten. Espainiako Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak ontzat eman du Eusko Jaurlaritzak Garikoitz Azpiazu etako kide ohia astelehenetik ostiralera kartzelatik irtetearen erabakia.
Espainiako Auzitegi Nazionalak ontzat eman du Garikoitz Azpiazu Txerokiren espetxetik irteteko erabakia. Joan den astean Eusko Jaurlaritzak etako kide ohiari astelenetik ostiralera kartzelatik ateratzeko baimena eman zion eta orain fiskaltzak erabakiari onespena eman dio. Azpiazu 2008an atxilotu zuten Frantzian etako kide izatea egotzita, eta 2024an Donostiako Martutene espetxera aldatu zuten. Espainiako eta Frantziako auzitegietako ebazpenek ia 400 urteko espetxe zigorra osatzen dute. Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak espetxe zaintzako epaitegi zentralari asteartean bidalitako prentsa ohar baten bidez helarazi dio bere iritzia Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakiaz. Bertan, etako biktimen aldeko jardunean Azpiazuren konpromiso serioa nabarmendu du eta beharrezko alegazioak aurkeztu ditu espetxe araudiak ezarritako baldintza guztiak betetzen direla bermatzeko. Araudi horren 100.2 artikulua aplikatuta eman dio ateratzeko baimena justizia eta giza eskubideen sailak. F agentziaren arabera, dokumentuak hainbat baldintza betetzea eskatzen du halako egoeretan. Erakindako kaltea aitortzea, damuaren zantzu argia eta zalantzarik gabea erakustea, erakundetik aldentzea eta biktimei barkamena eskatu eta erreparatu jarduera behin betiko uztearen adierazpen funtsezko gisa. Hego Euskal Herriko enpresa batzorde eta ordezkaritza sindikaleko 1750 organok datorren martxoaren 17ko greba orokorrarekin bat egin dute. Honen berri emateko agerraldiak egin dituzte sindikatuek asteazken honetan Bilbon eta Iruñan. Enpresa batzordeek eta langile ordezkaritza organoek agerraldia egin dute Bilbon asteazken honetan martxoaren 17ko deitutako greba orokorrari atxikimendua adierazteko. Ordezkaritza sindikaleko 1750 organok gehiengoz onartu dute haien lantokietan ELA, LAB, Esteilaz, Euskal Herriko Nekazari Elkarte Etxalde eta hiru sindikatuek deitutako mobilizazioarekin bat egitea. Euskal Autonomia Erkidegoan zein Nafarroan 1.500 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata propioa lortzea da grebaren helburu nagusia. Atxikimendua adierazi duten enpresa batzordeen artean daude, besteak beste, CAF, Sidenor, Metro Bilbao, Bilbobus, Lantegi Batuak, Fundazioa eta Garbialdi. Administrazio publikoko hainbat organotako langile batzordeek eta ordezkaritzek ere babesa agertu dute. Tartean dira hezkuntza publikoko, justizia administrazioko eta Eusko Jaurlaritzako heziketa bereziko ordezkariak, baita EITBko, Eusko Trenbideetako, Euskal Trenbide Sareko eta Osakidetzako langileak ere. Testuinguru horretan, Nafarroako parlamentuak erabaki du herri ekimen legegilearen izapidetzea ezaztea txosten juridikoak tarteko. Bestalde, Eusko Legebiltzarrean EAJak, PSek, PPek eta Voxek lanbide arteko gutxieneko soldata propioari buruzko eztabaidaren aurka egin dute eta Confebaskek zein zenek negoziazioari uko egin diote. Oihu bat Palestinara ekimenak datorren martxoaren 21ean Durangon antolatu duten jaialdiko kartel osoa ezagutarazi du astearte honetan. Guztira, 27 musikari, bertsolari eta sortzaileek hartuko dute parte. Oihu bat Palestinara ekimenak martxoaren 21ean Durangon egingo duten jaialdiaren kartel osoa aurkeztu du. Aldi berean, sarrerak eskuratzeko aukera ere martxan jarri du. Antolatzaileek azaldu dutenez, 27 musikarik, bertsolarik, bakarlarik eta dantzarik osatuko dute kartela. Ekitaldian parte hartuko duten konfirmazio berrien artean daude besteak beste Kiliki, Maialen Lujanbio, Amets Arzaiuz, Antxon Teieria eta Nondik Nora abiatu dantza taldea. Sarreren salmentari dagokionez, astearte honetatik aurrera Euskal Herriko hainbat herritan eskuratu ahal izango dira eta salmenta puntu berriak gehitu dituzte. Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan eta Araban zehar banatutako taberna eta dendetan egongo dira salgai. Besteak beste, Baiona, Gernika, Ermua, Eibar, Oñati, Elizondo edo Gasteizen. Tiketek 15 eta 25 euro arteko prezioa izango dutela jakinarazi dute, bakoitzak egin nahi eta ahal duen ekarpenaren arabera. Halaber, sarrerak online erosteko aukera ere eskuragarri jarriko dutela iragarri dute. Durangoko landako gunean egingo da Palestinarekin elkartasuna plataformak eta Euskal Herriko hainbat musikarik elkarlanean sortutako kultur ekimen hau. Helburua Palestinaren egoera berriro ere erdigunean jartzea da. Izan ere, antolatzaileen esanetan, komunikabide handiek fokuak kendu duten arren, genozidioak, blokeoak eta lurren okupazioak ez dute etenik izan.
Beren hitzetan, egoera honen aurrean isiltasun mediatikoa apurtzea ezinbestekoa da herri palestinarraren erresistentziari babesa adierazteko, eta horretarako kultura eta aldarrikapena ardatz izango dituen ekitaldia aterako dute aurrera. Gaurkoan, estatu indarkeriaren biktimak izango ditugu hizpide, batez ere haien aitortza eta erreparazio prozesuan sakonduko dugu, eta honi buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gure platora Pilar Garaialde Egiarizor Fundazioko bozeramailea. Eguerdion. Eguerdion. Mila esker, gonbita beste behin ere onartu izanagatik. Eskerrik asko, zuei. Lehenik eta behin ikusleek jada jakingo dute, baina bada ezpada ere, beste behin ere gai honetan kokatzeko, zer da estatu indarkeriaren biktima edo zein egongo litzateke definizio honen barnean? Estatuko indarkeriaren biktima da, estatuak giza eskubideen urraketa jasan, estatuaren giza eskubide urraketa jasan duten, edo nor da estatuaren indarkeriaren edo bortxaren biktima. Eta egiari zorrean, konkretuki, gaude gatazka politiko inguruan, estatu, bai frantsesa eta bai Espainiar estatuen biktimok izan garanak. Zenbat pertsona izan dira egun arte estatu indarkeriaren biktima Euskal Herrian? Baduzu horren inguruko zifrarik edo zenbatzea ere agian zaila izango da guztien kontrola eramatea? Zaila da, zergatik guztien berri izatea bera ere zaila delako. Baina koka genezake 386 inguru hortan hildakoak, baina hildakoak esaten detenean, esan nahi dut bizitzaren eskubidea urratu izan zaien nahiek. Osa, hildako gehiago izan dira gatazkan, ez? Baina erailak izan direnak 386. Torturatuak 6.000 bai gehiago izan litezke. Ibakek egintzun txostenetik aparte, askoz gehiago daude, eta orain torturaturen sareak datu bilketa egiten nahi dela, kasu berri gehiago ezagutzen ari dira. Eta zaurituak milaka. Konturuki, martxoan 3an bertan, egun hortan bakarrik 15 minutun, izan ziela 60 zauritu. Hartzemelen behi ditugu 78ko Sanfermiak, uztailen 8 ura, 150 edo izan ziren. Orduan, urteetan zehar zenbat zauritu, milaka eta milaka direla bakarrik esan genezake. Aipatu duzu Barrio Nuevo eta nola, Barrio Nuevo, Martin Villa, Rafael Vera eta abar luze batek eginiko eginkizunek, eginkizun esan baldin badezakegu, ekintza ez dutela erantzukizun, behar bezalako erantzukizunik jaso justiziaren bidean adibidez. Zer egin dezakegu horren aurrean, estatuko egitunen erantzuna hori denean? Bueno, orain arte damagun bide hori garrantzitsua da. Egia lortzeko bidea oso garrantzitsua da. Memoria oso da importantea, jakiteko zer gertatu da eta berriro ez dedin errepikatu, lehen aipatu deten bezala. Eta gero, ez daude bide gehiegi ez da, baina dauden horiek danak erabili behar dira. Eta behar baldin bada Estrasburgora jo behar da. Eta alegin hortan egingo da, nahi. Bidea Europako beste estamentu batzuetara. Bai, Estrasburgo esan dut, baina estamentu gehiagotara ere bai. Gainera, Espainiar estatuan, Euskal Herriari eragiten dion heinean, badago indarrean oraindik ere sekretu ofizialen legea, eta hau ez da lagungarri, imaginatzen dut, ez da lagungarri izango guzti honetan egia lortzeko prozesu horretan. Ez noski, zeren, hasteko egileei, burraketa horien egileei, ematen die, berme bat ez da, zuek zigor gabe jarrituko zua, zuela saian, guk hauek gordeko ditugu eta isilduko ditugu, eta jakiten ez den bitartean, ez. Guri egiarako bidea oztopatzen digu, eta gainea parametro demokratikoetan onartezina da lege bat horrela egotea. Osea, kanpora begira jartzen zea, eta ikusten duzu zenbat lekutan, egon lehike lege bat, esaten duna, urte gutxi batzutan babestu beharko dugu hau edo bestea edo. Baina ez, hemen ez da ezer azaleratzen, eta azaleratu beharra dago. 78tik frankismo garaietik datorren lege bada,
eta ez du ematen, dagoenik alako, nola esan, asmo politiko sendorik hori aldatzeko, baina aldatu beharra dago, Estado derecho dentzen dan batean ezin da onartu olako lege bat indarrean egotea. Ez da posible. Ez da posible. Ez que hainbeste urraketa. Zergatik, Estatuak izan behar du giza eskubideen bermatzaile. Eta hemen da urratzaile. Eta horrekin bukatzeko, hau da bide importante bat. Lege hau derogatzea eta kentzea bai. Erakunde publikoekin jarraiki, behintzat Euskal Herri mailan daudenek badirudi aipatu duzuzuk ere, aitortza, estatu indarkeriaren biktimen aitortza prozesuan aurrerapausoak eman dituztela bai Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernua ere aipatu duzu. Ezberdintasun handia dago eremu administratibo bakoitzari dagokionez arlo honetan, Ipar Euskal Herriara aipatu genezake, edo orain berdintzen ari da egoera. Esaten duzu Eusko Jaurlaritza eta... Nafarroako gobernua, ez dakit Eusko Hirigune Elkargoak ere baduen eskumenik halako aitortzak egiteko ere, baina bai, behintzat hori, alora administratiboiei dagokionez. Iparraldean gauza desberdin doaz, ezta? Baita ere, egoerare desberdin izan da, eta gauza desberdin doaz. Hemen, egia da, foru legea eta Eusko Jaurlaritzaren legea ez direla berdin-berdinak. Baina, konkretuki, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako legeari aldaketa eskatu nahi, berriro irikitzea eskatu nahi da, aldaketa batzuk eskatu nahi dira, nabeen zuhortaz hitz egin genezake, eta horrek ere emango luke zenbait gauzetan berdintzea. Adibidez, Eusko Jaurlaritzako legea, deituko diona, 12/2016 legeak, jasotzen zuen 79tik 1989 bitartekoak. Aurretik egontzan beste lege bat, 60tik 78 hartu zuenak. Hari, epea bukatu zitzaion, eta ezin hor urraketa jasantzuen biktimak ezin zuten eskaerarik egin. Besteari ere, epea bukatu zitzaion. Eta orduan dauzkagu, bi arazo bat, epe horiek itxita daudela, eta orduan askori eskubide hori etzaiola bermatzen, baina gaina temporalidade alderditiken ere, 1989 oso motz gelditzen da. Pentsa zenbat gauz gertatu diren ondoren, ez da? Orduan, orain eskatzen da lege hori aldatzea, eta aldaketa hortan batetiken, epea zabaltzea eskaerak aurkezteko. Baita ere, denbora, 60tiken 2014 bitartekoak jasotzea. Baita ere, orain arte, balorazio batzordek eman dituzten gomendioak, legek ze aldaketa eduki behar lituzken, hobeto funtzionatu dezan, gauzak hobeto jaso ditzan, gomendio horiek ere jasotzea. Eskatzen dugu baita ere, baliabide gehiago jartzea, eta epe luzegok, zeren, pentsa, aurkeztu ziren eskaerak, ez dakit ziur, baino 800 eta piko eskaera aurkeztu ziren. Horietatik 300 eta piko gainik erantzun gabe daude. Eta gaizki baliabidez. Orain, epe berri hori zabalduko balitz, torturatuk bakarrik eskaerak egingo balituzke, beha zenbat milaka izango lieken. Zaurituk beste milaka. Osea, orduan, eman behar da denbora, batetiken, biktimek legea ezagutu dezaten. Baita ere, konprenitu behar da, oso gogorra dela, bizi izan duzun hori berriro kontatzea, berriro lehen planoan jartzea horrek ematen duen sufrimentue. Baita ere, momentu baten, euki daiteken mesfidentza esateko nahi zertako balioko du, ez? Orduan, hori danak gainditu behar dira. Eta hori danak kudeatzeko ere, instituzioak behar ditu nahiko medio eta nahiko denbora, eta orduan, epea luzatu behar da asko. Hori danak bideratu alizateko eta zehatzeko. Eta aprobetxatu nahi den momentu hau, biktima guztiek animatzeko aurkeztu dezatela eskaera. Egiari zorrek bidez egin daiteke, erraztuko dugu, bide guztik erraztuko ditugu horretarako. Badaukagu konpromesu bat, giza eskubideen arloarekin. Oraindik, legea parlamentun aldatu behar da. Orduan, parlamentun aldatzen den bitarten, zeak sartzen joateko, eskaerak sartzen joateko,
ez? Eta, bale, momentotan, epezkanpo egongo die. Baina, horiek sartzen joango die. Ia, dagoeneko 222 sartu dira. 100 lehen gelituta zeudenak, epezkanpo zeudela, eta beste gelituta zeudenak, eta beste 125 orain lehen sartu gabeko zienak orain. Eta sartzen joango gara. Eta hori, jakinik oso gogorra dela, baina baita ere oso dela importantea. Zerretik, egia ezagutu behar da. Ezagutu behar da eta memoria auki behar da. Lehen esan dut, zerretik batekin eskubidea, egiaren eskubide unibertsala da, ez da? Horrek ekar lezake justizia, gehiago edo gutxigo, horrek ekar lezake justizia. Eta hori izango da bermea berriro ez errepikatzeko. Hori ezagutzea. Orduan, hori, da hori, animatzeko. Badakit gogorra dela, Badakit gogorra dela. Eta gatazken konponbidearen bide horretan, zer nolako garrantzia dute ere biktimentzako batez ere memoria tokiek? Memoria guneak oso garrantzitsua dire, biktimentzat eta gizarte osoarentzat. Zeren, ez da bera, gauza bera, paper baten irakurtzen dezuela, alako lekutan, hau gertatu zen. Edo bertara joan, esatea, hemen, hau eta hau eta hau eta hau gertatu zen. Eta gainea, memoria gune horiek erakusten dute orkoa, ingurukoa, eta herri proiektu bezala oso importantea dira. Oso. Eta, ez dakit, gainea nazioartean ere garbi gelitu da. Hor daukagu Argentina adibidez, adibide bat zenbat lan egin zuen, tokik ezeatzeko, eta zen hemen. Eta guk ere behar dugu hori. Eta hor dago, adibidez, martxoan 3ko hortan, San Francisco de Eliza, zer izan zen, hor dago la cumbre, eta la cumbre, biak proiektu, martxoaren 3koa, askoz ez horrago doa, zorionez beraientzat, baina, bai, oso importante dira memoria gune horiek. Eta gainea, balio behar izan dute, balio beharko dute, ez bakarrik gogoratzeko, baizik eta etorkizunera begiratzeko, pedagogia egiteko, giza eskubideak bere lekuan eta bere balorea emateko, estatuak bermatzaile izan behar dutela eta ez urratzaile garbi usteko, eta hori danerako. Elkarrizketa amaitzaren bidean goaz, baina badugu azken galdera batentzako tokia. Aitortza aipatzen aritu gara elkarrizketa guzti honetan, behintzat parametro batzuk edo izatearren, zer nola goaz aitortza horren bidean eta Euskal Gatazkaren konponbidean zer nolako garrantzia izango du biktima guztien aitortza hori egikaritzen amaitzak. Dato batzuk ekarritu, buruz eukitzea, gero eta zailegoa egiten zait, adina aurrera doa. Baki asko dira ere. Baina, adibidez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 432 daude, zeatuta, aitortuta. Eta zean, Nafarroan 94. Horietatik, hilketan 74 eta 70, eraso sexualak edo bortxak inguru hortan 2, zauritutakok 112, eta zauritutako horrekin gogora atorkit, askotan aipatzen dena eta ez dago sententziarik eta Rosa Zarran aitortzaren ingurun esan sindikatuak, adibidez, ertzaintzako sindikatuak, nola ateratzen ez baina ez dago egia judizialarik, hori da, ez dalako ikertu, ez dalako penal alderditik egon. Baina, beste lege hauek behintzet ematen dute, aitortza administratiboa bada ere, aitorta instituzional bat. Eta aitorta instituzional horrek badu egi ofizialaren rango bera, ez da? Orduan, egia sozialetiken, egia ofizialareko bidea oso importantea da. Eta, parametro demokratikotako elkarbizitza bat ezatu behar da, hor aitortza erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak derrigorrezkoak dira.
hitz hauekin, utziko dugu gaurkoan hemen elkarrizketa, Pilar Garaialde, mila esker beste behin ere gurekin hitz egiteko tartea hartu izanagatik. Eskerrik asko zuei, aukera emateagatik. Mila esker zuri. Gaurkoan, Gere taldearen jakin nahi nuke abestearekin emango digu amaiera albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.